Txorianetarrok, ongi etorri, Patrizia Vitali eta Zigor Iturrietaren etxera. Gaur ostirala eta beti bezala. Errezeta gozoekin gatoz. Bai, hastia ondo bukatzeko, bi errezeta oso gozokin. Bai, eta gainera, batek bia badaukate holan, ez? Agian ez osasuntzuaren fama, zenik horrelako makiltxo batzuk eta ingo ditut, eta berakolako azken buruko freskagarri bat, baina ikusiko duzue, nola, osasuntxoak izan aldiren, goxoak izan aldiren, etxean inezkero, eta guk egiten baitu. Ez? Bai, eta bestela, osasuntxua besta espada moldatu leike osasuntxura. Bai. Zer ingo du, nik ingo ditut, lehenengo eta bain, olako itxas oilar eta oi asko makiltxo batzuk, borobilki batzuk, saltzarekin, eta gero Patrina jakiteko geratu gurekin, eta ikusiko zuen benetan merezi du geratzea, ze aste bukarako plan bikaina emango dizugu. Azken aldixan basabiz, holan, mendi itxaso gonazketa horrekin, desente? Berez, errezeta berez arrainak inin barruen, baina, Patri, beti izaten du, lusatu inbar dugu programa. Lusatu inbar dugu. Ero kontu, pixkat sartu behar. Arraiakin bakarrik azkarri bukatuko nuke. Orduen, oi askoana oso erresa danez, eta airfryerra hor daukagunez, hor sartukot eta bera bakarrik ingoa. Kontako zuzelan ningo ditugun lehenengo, gure gaurko errezeta. Lehenengo itxasoiarra moztu eta esnetan sartuko dugu. Bien bitartean, arrautza zuringoak eta gorringoa banatu, arrotu biak eta gorringoak irini pixkatekin nahasiko ditugu, limoi zuku pixkatekin, eta horri gero zuringoak dituko izkigu. Itxasoiarra horti pasatu eta frigitu ingo du. Paparrak moztu, irinetik arrautzetik augi birrindutik pasa, olioa bota eta airfryerrean 15 minutuz kozinatuko ditugu. Eta saltza egiteko, ospina eta ardo zuria lurruntzen jarriko ditugu belar usaintxu txorta batekin, murriztu direnean, bi arrautza gorringo, tomate kontzentratu eta piperrautza gehitu, eta olioa gehituz, mahonez antzeko bat ingo du. Eta piajan, da listo. Azkar esaten saiatu nahi, baina, pausua badaude, beraz, lanean jarriko naiz, eta esan dakoa, lehenengo, itxasoiarra, osorik, moztu indute, atalak atala izkiot, eta utzi behar nuen erakusteko itxasoiarra, badakizu honek arrai zapaletakoak, begiak eskerrean dauzkate beti, jaiotzen dira normal, arrai normal moduan, eta lurrean pausatzen dienien, hola, niten die, etzan da, begiak geratzen zaizki alde batean. Beti eskerrean. Horre, nagisa dielako. Nagisa dielako. Gure daurako. Ez dakin, baina nagi kontua da, ero nik uste diskutatzeko areta juten di, diskutatzea gehiago dela. Agian, ez egite, hor arantzadiko norbait baldin badago, jakingo du guri argitzen, Bai, bitxu, postena solako erresta bat eitxia, zen itxasoiarra pila gustatzen jat, gainera ointxe, denbora aldixan daukagu eta pila bat egoten da gure arraindegixetan, baina inoiz ez da zelanin, nik beti itxasoiarra beti itzen dut, berdin, eitxia itzen dan bezala, irinetik pasa, eta frigitxu, da holan. Eta ikusten da, badago errezeta bat, holan, plantxan egin jakoa, eta gero holako, ospinolio batekin zerbitzatuta, baina beti ikusten dut hau arraina da ez dut, jo. Menierreran ere, mi arraina moduen. Iken da moduan, ni plantxan egiten baduzu berdin, gurinarekin, eta limoizuko botatzen diozu, eta hori loditu egiten da, limoizuko eta gurin nasketa hori loditu egiten da movimentuan, horako pilpil antzeko bat egiten da. Eta hori kaparronduekin bebai? Ni kaparrondua... Bai, ezken meniererara oranka jendiak kaparronduak eta botatze botatzen. Bai, nik zerkula ez dizkio bota kaparronduak menierrera. Hori da, batzuk itzen daue gurin beltza. Bale. Da gurin beltzian bai botatzen dutzi hori, baina antzerakua da, antzerakua da. Baina gure etxian, esati zuten, ero batzutan atatzik zerrak eta plantxan ite bulta eta bulta, ero bestela, zuk esan du, irinetik pasatu eta fregitu eta zora harri goten da. Oso ondo, konta iguzue zuek Txorienetarrok, zelan itxendo zuen itxas oiarra, bidali meiroa Txorienea bildua eitb.eusera, eta emoten botzko zue olako ideiarik, adi ongo gara. Esnearen kontu hau ezarritu, ze hau egiten dituzunean darrabak eta hola noikoa izaten da, eta honek egiten duena, xamurtu egiten du arraia. Eta gauza, arraia berez freskoa bada usainik ez dauka. Gente ez da, arraia usaia ez, arraia freskoa bada usainik ez dauka. Arrain usaina da honean da, freskoa ez talako. Hori, legunen batekin hitz egiten da, eske arrain usaia eta hori da freskoa ez duzulako ez. Nik pentsan dut freskoa baldin badau txibiak asko usaintzen dauela. Zer nik noiz baitzen igual, txibia erosi dut, eta oso fuerte usaintzen dau, erosi bezain pronto.
Eta ez da fresko ez tostila saldu, baina baizik eta arrain kontua gauza da, baina txibia konkretuki horrek bai badaukala usain fuertia. Bueno, baina kontua da, zu egia da, ni naiz arrainak eta harrapatzen da itxasontzia, da tokatu zait, eta tan, usainek esaten dana, ez da usainek. Arrandegira, ja gehiago da, azkenean kontutan izan, arrandegira juten danetik, arrain batzuk, egun batzu pasa dituztela, ero, basta, lonjatik gara, ero itxasuan ez da izan baden borein da, ero, eta nahiz eta hotzean izan, hor, pixkanaka arraia galtzen doa. Orduan... Bakitu zer akordatzen zen? Zen akordatzen zen. Gure taldekidetako batek, jantzabinean itxasapua 7 egun berandu hau. Da horrek zeran usaindu bizaben be bai, osea, hori ja, kutsatik zabaldu. Bai. Ta hor, usaintzen dozun momentuan, hor pentsau bizu, ez? Hemen zer Houston, we have a problem. Bai. Bai, janzuet. Bueno, hori izango da, gero ingo dugu, horlako, ore bat, gainetik arraia bustiko duguna, eta izango da, arrautza gorringoak. Ingo ditu, arrotu pixkat, irin pixkat botako diotola, holako bexamel lodi itxura emango diogu, eta ero zuringoak, holako merenge puntu bat emango diot, lur puntua ero, eta horra egituko ditu. Haizea sartuko diogu, limoitziku pixka bat, eta gero hauek lehortu, horti pasatu eta frijitu ingo ditugu. Olako horli antzeko bat izango da. Eta hongo naiz, oiasko paparrak egin. Oiasko paparrak xarratan moztuko ditut, irinetik, arrautzatik eta hogi birrindutik pasako ditut, eta hauek, esan dakoa. Bueno, azkenean karri hau da, airfryerrerako ero zuen plantxareko berdu zuen gaiurik garrantzitsuena. Otako dugu olioa gainetik. Nik hori urak indako tondartzara joaten ezenean, amona sarramozuan. Eta zein jendaz horrekin. Guzti. Eta ez dako guzti jetzara. Ez kuetzeko ondartzara. Eta hortaz eta rajuten ondartzara. A ber, nire txeko ondartza, areetako ondartza da, Bilboko horriako lehengo ondartza orduan hori oro betu sartu. Dutxara joan edo uretako esprayer duen. Bueno, hor, bitu, lehen aipatu ditugu mila arraiak eta mila arraiak eta rapatzen dituzte inguru ordan, osea, arraiak arrantzatzen nahi dira, patu. Ez dakitzuek areetako ondartza esagutza duzuen, Las Arenaseko ondartza, baina, bueno, ez da garbixa. Askoz be garbixagoa izango da errezeta hau, eta, bueno, azkenean garbi jatia bebai, denboraldixakin jatiakin dator, ez? Arrain hau, martxokua da, martxo apilek ingurukua, itxasoiarra, eta, bueno, ez bakitzu zein dan momentuko arraina, galdetu zuen arrainde gixetan. Normalien jendeak pentsetan dau, normalien merkatura banoia da, han ikusten bota arraina, horrek esan edau, denboraldikua dela edo sasoikua dela, baina ez dauzetan izan behar, ze jende asko bai erosten dau, izoskaiutik atara berri da, hor jartzeitzu, arrain sorta danak, baina hori ez. Bai, eta, claro, ez da berdina denboraldia Marrueko zen, ero ez da berdina hemen Kantauri itxasoan, ero Mediterraneotik gertzen badute, ero ez? Itxasoiarra, Mediterraneoan ere badau, hemen badauko, ezberdintasun bakarra da, Mediterraneokoa pixka txikiagoa dela hemengoa, eta holako laupin porta morero dauzka, ilunauak, eta hortan, baina bestela, hori ez da, ni beti izan dut, Mediterraneoko arrainak, ikuste, inoiz, egon Mediterraneoan, hango herrietan da, jun arrandegi batera, eta bizia faltase, kolore, ez daukate, hemengoak daukaten, kolore bizia, o ez dakit, zerbait... Bai, triste da. Bai, hango itxasoa, karo, motelagoa eta beruagoa, eta orduan gatzen die, landua, bero ez dakit nizer daukaten, baina zerbait badaukate, Ni ez dakit, naz hango merkatutatik ibili, baina, bueno, hemenguetatik bai, eta horregatxik, kontakotzu dugu, egutegi bat olan jakin dezazuen, ze arrain dauzen sasoikuak, ez? Ontxe apirilean pila bat dauz. Ontxe apirilean pila bat, martxo bukaeran gauz, martxo bukaera apirilean artean hor, arrain pila bat dauz sasoian. Ontxe azten da, ne sasoirik gustokuena. Antxoana. Antxoa ja, maskibo, azte batzuk antxoekin, gure hemengo antxoekin. Eta gure etxian, gure umeak olatu egiten diat antxoak egiten jugune. Zu nola itxeitzuzu? Nola itxeitzuzu? Ni baratxuri atal pare bat botatzen jut erretan, xerratuta, bizi bota antxoa gara, buelta eman eta kanpora. Horrela, ezer gabe gehiago ez da. Hori bilbotarera da esaten dana, ez? Ez da, bilbotarera, gure etxeko era hori. Eta, bueno, ja, nagusia pera bakarrik hasi da irikitzei judia ja hartuta. Jaten, txikiari oraindik jarraitzen du nik irikita aragia jartzen.
eta egiten ditu bi berak bat nik, eta holan txandaka. Baina, bai, antxoa da, eta gero berdela dator. Kantauri itxasoko erregina. Oin antxoa eta gero berdela dator, eta berdelak, behitxu, nahi pentsatzen jatarrain bat, super goxua, oso merkia, eta jendiak, ez dauka igual oitxurarik hainbeste berdel erosteko da, nik behintzat nire lagunen artean, askok nahi xadoe bakaia erostia, legatza, baina berdelak, beti pentsau da, hola narrai bat, ez dakit, xumia edo, ez? Presio honian egoten da, ez, Patri? Oso presio honian, eta hemen, aipatu dugu, berdelakin, bai, ezurtxoa dauzka, oso ondo, bai. Baina marmitakuan, plantxan, ogi birrinduti pasauta bakarrik. Nik sushian probadot. Sushian probadot eta super hona. Bai, ze baina hemen, sushiaren garantzitsuena zer da? Arraia freskoa izatea, ez? Bai. Eta, bueno, guk hemen izokina eta olakoa jate ditu, eta euskalo izokina hori Norvegiatik ekarri baituzte, ze freskura dukaten, ez? Hona izango dira, baina berdela egunekoa jatzen dugu askotan, eta hori da, horrek ez dauka presio hori. Bai. Bueno, presixoekiko dago, baina gutxi izango da. Baina gaina merkea da. Osa, guzti dituzu hor zenbat, eta berdela da merkenetako, eta egiten da, bitu, hor, egia irratian entzuten da, egiten diote publizitatea, baina jendeari. Nik uste dut txorienera ekarri bidogula holan, pare bat errezeta berdelakin. Egiten ditu urtero, Eta horregatxik, berdelakin urtero egiten do zerbait. Emango itxu ideiak, zuek ikusi. Oinarte, EITB nahieran, eta sartu hor berdelan errezetiak, eta bestera aurten ekarriko itxu beste pare bat. Baita gero dator egaluzia eta egalaburra bai, ez? Datoz, horre bai dela, marmitakoa itxeko, marmitakoa askok pentsetan daue dela neguko plater bat, ezkenean berua da, baina udakoa da, egaluzia erabiltzen da, ez? Egaluzia edo egalaburra, sasoian arabera. Berez, bai, oso geurio bai. Tomateakin, zona, betiko klasiko handi bat. Gero eta gutxeo ikusten dela, baina, Zupentzau. Jentia tomateak jaten da, tomateakin jaten da. Bai, tomateakin dana dago oso. Bai, baina jentiak hori gure txian lehen zan klasikoa, mojojoiek tomateak. Betxunek, apunta bit, errezeta bat, asko gustatan jatela, diela nera makitxe itxu antxoak tomateakin. Itxen dut, tomate saltza bat, eta gero antxoak botatzotza horra, apur bat, minutu baten horan, poten die gixatzen. Eta niri hori pia guztau jat umetatik pastaken. Bai, bakite dala holan gauza bat, igual, apur bat arraro, baina oso zona dau. Beraz, ekarreko zuet txorina errezetia, eta ikusiko zuen. Zer da mundiala antxoak aipatu itxula. Guk etxean egin ju moduen antxoak, gero hartu, pixkate, kozinatu, kendu ezurra, eta hori, irabiatu gero arrautza batzuk, eta tortilla bat egite horrek. Bai, tortilla antxoana, munduko tortilla gozoena. Pena hori, sasoikoa dela, eta sasoian bakarri dagoela, eta erurtean zehaztu izate, baina hori, Bai, azkenean sasoiko produktuak kontsumitzea bai, naturari ona itxen dutze, gure poltsikuai, eta kilometro zeroko produktuak kontsumitze itxu, ez? Zuk ze arraindet egiten nolan erosten dozu, haukotzu zure konfiantzazko arrainde gisa, edo... Edurne eta iparre gana joten naiz, asko, horre trainan deukie, eta, normalien hor, beti. Astelenetan igual, bihar badozu, haukotzu beste denda batzuk, ez? Baina, aste hartetik zapatura arte behintzat, nire errende gixan bai, El Faro de Leioa deitzen dara. Gainera nau, euren WhatsAppeko taldien, eta bidaltzen dabe hori goizien goiz, gaur ekarri dugu, bot, da, zu, gordetzen zoiaz, gaur egun jendiak igual lan asko itxin dago goizien, da orduan eurak goizien badaukie, hausoko jubilauek egotzen die, eta orduan atzaldetan langile joeten diesenez, dana aukitzen dugu gordetan, nik esatutze, gorde legatza, edo gorde bakaia gorde antxoa batzuko berdel bat da, gero atzaldin joen. Hori modan dago, Beti hor, Durango mehin da horrelako talde bat, eta pasatu diate telefonoa, eta beti deitzeko, eta da, hori, holako ondarrutik ikartzen dago arraina, eta egunero, bidaltzen da baitu, gaur, ekarri, eta bideoak grabatzen du, arrain guztia erakutziz, da esaten, baitu gaur, harrapatu ditut, eta baitu zen lupia daude ez da izapresetan, oiarrak, ez dakit, erreboioa, lehatza, eta egiten dut dana bideoz, eta gaina horrek usten duzu, ze freskura dukaten, da, esate izu, eta olako talde baten, esate izute, kontaktua pasatu didate,
eta beti idazteko, eta... Hori izaten da begixan fijau izarela, ez? Begixak esatu dutzuna... Begixak, arraiak, arraiak sakatzak, hemengo arrena sartzen duten tokia. Horrek izan behar di, gorri-gorriak eta bizi-bizi kolore bizikoak. Egusten baitu zolan ja pixka mokoso moduan olan, moko antzeko iten da, olako geruzakin ja, baina batez ere begietan asko ikusten da. Eta ikusten batzuetan arraiai lebatzai erokendu iziotela begiak, espada esartu. Bai, nik nintzen, konbidatu zuztien hor Merka Bilbaura, eta hor egon nintzen, merkatuan eta ikusten, zabezanak ez, goizeko 5:30, 6:00, eta nintzen ziren arraindanak, eta esan ikusgarrixa, zemat arrainda, zemat fresko, da hori. Ni igual, arraindegi bat ontsa zabaltzen banauen, da ara joan nintzen, igual, engaino bingo sostien, ze ondiokan ez dakit ondo identifikatzen, zein dan fresku haua, ez, da zein ez, baina joan jente profesionala zauen, da horrek basakixen ze presio ordaindu, ze arrainen gatxi, da ikusgarri xabenetan, esperientzia. Merkatu Bilbaoan dagoen, egon da nao, Merkatu Bilbaoan, baina, Tokiokoa da munduko merkatu handiena, eta, Osakako bezagutu genuen, eta ikusgarria, eta gainera leku askotan bizirik daude. Bai, eta gainera janin zeike, ez? Jan, zuri eskain egiten dizute, zuzua ikusten, eta eskain egiten dizute, aukera dago jateko, danetik, gainera ikusten da, itxasoko dena jaten dute. Ikusten dituzu, arrai batzuk eta sekula ikusi ez dituzunak, muskuiluak, eskuaren tamainoko muskuiluak, dana ikusgarria, eta batez ere, ze freskura, eta gaina, dauzkate hori, holako arraika jola hundiak gero, erraldoiak, eta horriten dutena bizirik dauzkate, arraipilak, eta eskatu, eta nahi dut hori, eta zure aurrian hartu, harrapatzen dute, sakrifikatzen dute, eta jateko aukera dago. Ikusgarria. Han badauki orduan omega-3 pila bat jango dabe, ez? Bai. Hori, ezkenean sustantzia bada omega-3ak arrainak daukanak, eta adimentsu itxen dozkunak, ez? Horrek, zu komendatzen dozu asko, bai? Guk omega-3, gure etxena, bagizue jakiekin eta badaola, eta bestantzien suplementazioa, eta guk, gure semiakin da, hartzen du, egia da, segun, izokina eta jaten duenean, olako omega-3 daukaten arrai urdina jaten ditugunean da, ez? Baina bestela, semiai dematen digu, olako suplementazioa, eta nik ez da jorrati da nero, baina benetan eskolan fenomeno dabil, lagun bate komentatu zigun, eta pospozik gaude. Bitu, hemen, dagoeneko, pasatu ditut gure paparrak irinetik, lehenko gatzez eta ondu ditut, irinetik arrautzetik eta ogi birrindutik. Eta orain, olio pixka danean pulverizatu, eta hau doa, 180 gradutara, 15-20 minutu, guk airfryerra dukaulako, baina etxean bestela labea izearekin jarri, eta berdin egiten zaigu, Pi. Amabos jarriko hilo, lehenko. Oso ondo. Sustantzia honek, omega-3ak ahalbidetzen dau, gure neuronak hobeto funtzionatzea, ez? Da, orduan, gomendatzen daue ikasteko, da, hausnarketa sakoneraino heltzeko, da, holan, baina gomendatzen da, ez frigitzia, hau janbida, erreta, laban, edo, lurrunetan. Orduan, airfryerrean ez dakit askarragoak atarako garen hemendik. Baina, paparra sartu dutan. Añoz. Han paparra, arraina, baina, justo arrai urdinak izaten da, eta itxaso jarra arrai zuria da, eta nik omega-3a daukate gehiago, honek arrai urdina daukate gehiago. Eta hori bizten da jendiak, igual gomendatzen da ez omega-3a jatia, eta jendiak arraina jan biharrian jarte ditxu olako batidotxo batzuk. Olako gauzatxo batzuk, jogurtxo batzuk zartzen da bezenak. Da omega-3a daukienez, hori jaten dago da horrekin nahiko, jan arraina da, jan arrain urdina da horrekin ondo ibiliko zari. Bai, betiko, nik beti jendea etortzez, kirol kontuekin da, suplementazioa, ez, suplementazioa, segun zen maiatan zabiltzaten kirola egiten, egiteko pixkat juteko lagunekin pala partido bat astean behin jolasteko ez da izat, ez da behar.
Baina, ja, konpetitzeko maila batetik aurrera, astean 5 egunero entrenatzen baituzu, 2 ordu egunean da hori, bagian behar duzu suplementazioa. Burnia aldetik, ni lehen beti biltzen ditzen baju burniatik, eta anemiak eta izaten dituen. Kirol asko itxegatik. Bai. Eta hartu behar izaten nuen burnia estra. Eta, orduan, baina hori beti hemen komendatzen du, kontrol batekin. Dietista bategana joan, mediku bategana joan, eta kontrol batekin, horre gauzak egin berrira beti. Bueno, arraina, gure itxaso jarra atara dugu, eta oin esan dakoa, ingo duguna da, hemen, irin pixka gehituko diogu, eta horako bexamen lodi antzeko behar dugu, limoi erdiren zukua. Lehen orli deitu dotzazuna. Bai, orli antzekoa, orlia berez da, orlia nasketa, gambak eta honek, nola da, gabardina eran, hori da orlia egiten zan horea, eta hori azkenean da, irina, arrautza, gero ematen du gaza, ero garagardoa, ero txampaina, ero ura gazarekin, eta legami bat erabiltzen da. Hemen guk, erabiliko jona bakarrik arrautza, irina, limoi erdiren zukua, ingo dut Jamie Oliver egiten du moduan. Jauzi jasbatzi bat. Jamie ere erortze zaizkio. Beti erortze zaizkio. Zelako teknika ona. Naita indut. Jamie nola egiten du. Izango du filtro handia, baneria txamarra txikitsu edia, eta nahi eskapatu da, Baina honek ematen dio txerriankan zaporea ikutu bat, eta zu hor zaditza itxasoa mendia hemen da, adibide onena hau da. Hau pintzaren bat nahi da zukentzia. Hori sardaizkatekin, ointxe. Baina, honek emango zian ikutua, gero, sartzen dozunean nolan, Kurruxkari. Bai. Hori da, errege opilean bezala tokatzen gatzunean, zein, ero tokatzen da nahi. Hori da. Batzuk bat tragatu iten dute ez izatearen. Zenbatek hartu da. Opilonek ez dauka babarik. Hori ordaintzeko delako, ez? Holan izaten da. Ero usadioak hori esaten du, ez? Tokatzen zaio nahi baba, urren urdian ordaindu iten du erak. Bai. Nik biribilkixak honek ikusi ditut mi arrainakin, ez? Itzen dabe, olako, ez dakit egingo daben plantxan edo lurrunetan, era gero biltzen daue, holan gari zainzuri batzukin. Eta horrek ikusi ditut biribilkixak, baina honek ez dut ideia itzen holan zelan geratzen dien. Makiltxoak, esan dezagun. Bai, makiltxoak, biribilkiak esan behar nuen, zein behar nien holan, eskuekin holan biribildu, baina makiltxoak. Zupetzatu olako arrain makiltxoak, saltzen dituztena baino osasuntxoak, horrek izoztuta saltzen dituztena baino osasuntxoak, eta guk oiarra erabili dula. Baina nahi izan ezkero lebatzarekin, ero beste urraburuarekin, onbatekin, ez? Erabili, bai. Oin hemen, gatz pixka bat, eta hartuko ditut, zuringoak horrekin naztuko ditut, eta ero sartai bat jarriko berotzen, eta hemen jungo gara gero frigitzen, gure arrai berezio. Oso ondo. Gaur egun isa sukalde danetan egoten da air fryer bat, ez? Oso modan dauz, ezkenean erosua da kozinatzeko, ikusi duzue ez daukala inungo zailtasunik, oso erresa da erabiltzen, ez daue energia asko kontsumitzen, eta olixo gutxi bihar da. Orduan jendeak hau hautatzen dau, osasuntxu jatian nahi baldin badau. Baina, ez pentsa horrek miraririk itzen dauela, miraritza gure baduzue, joen lurdezera da, eskatu gurosuena, baina, hau ez da jaki guztietarako aproposena. Hau da, zukure bozuin adibidez ez da gomendatzen haragi gorrixan dako. Ze oso lehor geratzen da. Nik hamburguesak egin ditxute noixien behin, eta hamburguesatzako da ondo. Arrai gorrixa bebai puntua jakin behar duzu, agian ez duzu kasuin behar horre jartzen dizuna, denborak egin zu jolastu behar duzu, eta temperaturakin, baita egon labea bezala. Labea ere aragi gorri bat sartu aldozu, eta lehorra geratu alda. Usten bazu hor... Nik esatot, fabrikatzaileek eta gomendatzen da bena. Gero krispetak eta palomitak eitzeko ez da gomendatzen. Nok sartzen ditu krispetak? Nik ez dakit. Ez dakit baina... Norbaitek esaten botzu, hau debekatuta dau, da jende asko kein jabelako. Berez, horrek ez, azkenien harto aliak oso txikina edi eta hor sartzen die, zirrikitu guztixetatik eta ondatu zeike makinia. Orduan... Biteli, zukin dozu?
Ez, holan, nahi nuen jakin. Hau ez da historia tipika esaten duzuna, bai, jo, lagun batei pasa, bai, kontatu diate lagun batei pasagako nien az laguna, oza, neri etzat pasau, Oza, nik irakurri dut, fabrikatzaian argibidietan. Ez, holako zer iso. Eta gero, ez dala gomendatzen beza, olako sopak eta itxeko, sopak edo gixatuak. Azken nik uste dut hori bebai logika dala. Laba bat bezalakoa da, gixatu bat han bukatu zeike, olako, beef bourguignon hori bebai batzuk sartzen da belabian. Gero azken ikutua emateko edo joeteko kosinatzen lan gutxinaka. Ze kantide sartuko duzu? Ez. Bueno, goten dira, ondixabak eta badauz, nik ezagutze ditut, 6-7 litrokuak, azkenean ez dau merezi. Egin zeike bai. Egin zeike mikruin laban bebai? Bai. Egin zeike, bueno, azkenean gaiu bakoitza bere gauzandako da. Ez nik pentsetan dut, Bai, guztiz ados. Nik neuk behintzat ez dut sekulero zikulako gaiu bat. Nik, azkenean labea daukadalako eta tokirik ez daukalako etxean, tokia behar dalako. Eta horrek egiten duan funtzioa, labea betetzen dianez, ez dut behar. Eta gure etxean beti, nik aipatu, holan frigitu saleak, gauza frigitu jateko saleak. Orduan, tokia izango banuken, agian beste gailua sartuko nuke. Ez dakit erabiliko nuken. Azkenean, nik uste dut familixadanok daukogula gure lehentasunak, eta zure lehentasunen artean basatzen bada olako gailu bat, erosi. Eta espada esartzen segero, urtean behin edo birritan erabili behar baduzu, azkenean dirua ez da botatzeko, zakarrontzira berez, ez erosi da hori ez. Bueno, engarestia best, oza, nahi dut esan, labe batekin konparatuta ez dira engarestia gau, ez? Eun berreun euron artien da. Ibiltzen dira? Hori, tamainan da markan arabera orduan, ez da gauza bat oso garestixa, baina ez da gauza bat merkia holan erostiko da gero ez erabiltzeko. Ja, Zuek etxien, hemen gure ikusentzule ondako galderia, baukotzue airfryerra erabiltzen dozue, askotan, gutxitan, erosi zen duten, edo gaunetan oparitu usotzen da, ez dozue kajatik atara, idatzi itxorien abildua eitb.eusera. Eta zeko zilean zen duzu, sartu aldituzue krispetak inoiz, egiten hor? Idatzi guzue. Egia da, baina horrelako astakeriak ikusi izan ditugu, baina oinku krispetan honekin esan du, baina beste batzuk irabia gailuan barazkiak egosi gabe saiatu dira irabiatzen, gero ez da izan, jendiei xelebrea badago, eta jendiak, ez jakintasunetik, sukaldian hasi berria direnak ero, agian, ideia zoragarri, airfryerrean zatik ez ditugu sartzen, mikroin labea okupauta dago. Ez du funtzionatzen. Nik bi holan, estripo ez, baina holan, bi perkantza eukin itxon bat airfryerrakin eta bestia holako robota undixakin. Bai? Airfryerrakin brokolia ez da ataratzen. Osa, brokolia hori da interneteko gauza ospetsu bat airfryerren eta brokolien artean, zuk brokolia sartzen duzu eta segitxuan erretzen da. Adibes, nik badakot errezetia txorienera ekarri nahuena, zena saltxitxa batzuk brokoliaekin, boniatuakin da tipula moriakin laban. Eta horrek laban ordu erdi, 180 gradutara, perfecto. Saltzen baduzu airfryerrian, hori bere denbora egokituta dana ataratzen gatzu oso ondo, eta brokolia erreta. Eta brokolia ez dakita, ez dau formarik lehengo egozin biozu, gero airfryerrian sartu, da gozat oso komplikaua, berez, brokolia... Ez. Brokolia ez. Brokolia ez. Hor sartu alduzue, oiasko egaltxoak, patata frejituak, holako gauza. Txoixua. Brokolia ez. Bueno, belarru zaintzuen xorta bat hemen erromeroa sartu dut, eskaia sartu dut, perrexia sartu dut, eta hemen doa ardo txuria eta hemen ospina. Neurri berdinean. Hauek jarriko ditugu lurruntzen, eta gero hau izango da, oinarria ingo du mahonesa berezi bat, honek erdirero lurrunduko zaigu, eta gero, utziko du pixkate epeltzen, botako diogu tomate kontzentratua, piperrautz pikante pixka bat, eta arrautza, eta horrekin mahonesa bat, ingo du izango dela, berezia saltza honen bien saltzana, bestela txupa nahi izan eskero. Eta bien bitartean, nik oin, labeko egiten ari da, hauek izango dira, hemen di pasatu, eta oliba beroa daukadanean frigitzen jungo gara. Itxoi guzue, hauek frigitzen jungo naiz, lurruntzen jungo da, eta ero mahonesa erakutziko dizu nola iten dan, eta arraia eta aragi egin da duenean, biak aurkeztuko ditu.
Oso onak. Zerako ondo usaintzen dagoen txorieneko sukaldean. Ze sabes, txistuka? Humoretzen horrelako. Bai, Humoretzen, bai. Ondo. Hauek zer... Doinu bereziren basabizena bezen, holan... Burura etorriko gatzuna. Bai, etorri jaten holan lehenko. Ez, pentsatzen, makillajeko nahi dute hau, ero gozoa bakarri nahi zuten. Hau ere eraman aldi gu? Esan doztie, ez eramateko ez zebez. Ze ja aurreko hasietan da erondotzagu pila bat gozo, eta ja eureko ez dietan jarri dira. Saturauta dauz. Bale. Ondo jakite. Bueno, hemen dauzkagu, bi arrotza gorringo, tomate kontzentratua, piperroz pikantea, eta hemen ospina eta ardoa aukin dituguna lurruntzen. Bai. Hau, berrinduko dugulan, eta ingo dugulako, bueno, gure saltza izango dana. Horrelako mahonesa antzeko pixi bat. Eman gotzu bueltia honei? Eman bueltia, mesedez. Erregabe, Bai. Eta erabiliko duguna honetako da, holako mahonesa, oliba olio suabe bat, 0,4, gehiago ez? Bai, aputxua gehiago ez? Eta, txak, labekua nik uste eta airfraixerrekua jain daula. Atarako zut? Bai, nik uste, a ber, behiratu ze kolorea hogan. Lehen, hasi baino lehena... Kolore politxa, holan, marroiska, urre koloria... Holan, nagusi? A ber... Oso ondo. Bikain. Ba, ze, hemen utziko zut. Hortxe, mesedez. Bai. Hau, kanbora. Eta hauzi izango izan, dana batera zerbitzatzea, edo, holan, igual, bai, etxien talde bat edo daukotzunean, bata arrainakin bestia oiaskuekin, da bat, bakoitzak aukeratzeko segura dagoen, ez? Hola, nahi dut esan, plater berdinean, da batzuk nahi dutenak hartu... plater berdinean be, bai. Arraina hartzeko arraina, eta gazia nahi dutenak nahi dut esan. Aragia nahi da bienak, aragi hartzeko, euren eskusten dut. Hori da, aukeria danontzako dau. Hori da. Aragisa gustau, arraina gustau, da barazki jale izaten bazara, ba, bueno, saltzia dau gisa. Baina, barazki jale batentzako, egonezko etxian bat, egiten dana da, bueno, barazki jalea baldin bada, ovo lakteo vegetarianoa, hemen indu naski berdinean, nik ustot jarri aldiogula baita barazki batzuk, hartu eta kuyatxoa erodan alakoa, pasatu aldiogu. Eta bestela, bueno, zerbait inolko, ingo genuke zerbait. Bai, bitxo hori erdixan, eta holan batzuk leku baten da, bestatzu bestien. Bai, gure makiltxo batzuk, hemen. Niko ez dakiz zein aukeratu. Biak, noski. Ze galdera. Biak. Bixak probu ikutugu. Bai. Hone makitxuak haundixa die, Bai, abestek esaten menu infantil. Bai, ez die mokadu txukuak. Bueno, baina biru pesketatan jatekuak, nahi dut esan, ez? Arrainana bai die finauak, baina, bueno, Patri, tamainokoak. Hemen dazkazuek ere, itxasoiar eta oiasko biribilkiak saltzarekin. Sondo! Hau. Biribilki makiltxuak. Bai, makiltxo, biribilki... Zeinek ere hasiko zazu. Ze, eskuekin apurtukot. Bai. Hola xe ez? Bai. Ni oia eskuekin hasiko naz. Baina, ni bai. Lehenko arraina iziken da, eta ero kelia, ez? Bai, ba, bueno. Berdina. Hori jatetxetan. Hemen garbitxuko naz. Eba, guzua, guztauka saltzie pila bat, Bai, saltza ezberdin bat, azkenean, baina mahonesak inditugu, hainbat saltza da, bueno. Deitxu, hemen bertaukera, hoi asko oso ona, duran kurruskarixa, baina arrainakin garatzen az. Zu? Ni bilakin. Eta ontxe? Eta ni honekin isoski bat, zerbait freskua ondo etorriko zen. Hori zamina ni postriakin garatzen az. Bueno, eta esan dotzuet, nik postria aukeratuko nahuela. Baina, bueno, ondo egon da zuria bai, Baina eske postriakin bukatzea beti nik uste derrigorrezkoa dala, Hor lengunean esaldi bat irakurri nuen, oso ona dela. Postreak bikaina izan behar du, ze zu kontutan izan beti postrera beteta iristen zarela. Eta gustagarri izateko bikaina izan behar du, ze bestela, beteta zauz, da espada oso... Bueno,
nik uste dut, mundu osoko sabeletan badagoela holan gelatxo bat, hori beti usten dala prest, gero postria jateko. Eta kasu honetan nik espero dut zuk, holan, lekutxo bat aukitzia hor sabelian, ze ingotzut marrubi izoski batzuk. Izoskia bajatu egiten dabe, janaria, ez du problemari, sartu, karri. Digestiua, di. Hori da. Bueno, kontakotzu zelan ingoten. Lehengo ingot, esnegaina, marrubixak, koko olioa, eta azukria birrindu. Izoski moldietan jarrikot, eta 4 orduz izostuko itxut. Txokolate txuria urtu ingou, izoskixak hor busti, eta zerbitzatuko koko birrinduekin eta pistatxuekin. Prest. Bai, horretako, bai. Post, lau, iru. Venga, hasi. Jatetxa askotan egiten dut, esate, izoskia lagundu egiten du, horre, bigarrenak hasi baino lehenago, ero, hor sorbetetxoen bat, ero zerbait olan, sorbetea izaten dara normalean, hau da, oinarria, esnea, ero esnegain bat izan beharrean, ure izaten dara, eta frutaduna, eta, bueno, laguntzen du, egia da, eskontzatan dolakoetan da, niko, ez, bai, modan. Bai, jendeak ero gehiago jateko. Pixkat toki egiteko, ero harintzeko, ero ez dakit, baina egia da, sasoi batean, gaur egun ez dakit aspaldien ezkun eskontza batera, baina sasoi batean eskontzatan, modan egon zan hori, bigarrenak etorri baino lehena, sorbetetxo bateak, eta jendia holan freskura pixkat, eta... Bai, zenik, gero niri gustatzen gata itxia, esnegainakin eta gero esnegainik ez badukotzue, aukeratu koko olioa, koko olioa ez koko esnia, ze aukiko hau gantza, eta esnegaiak bebaideko gantza. Azkenean sartzen batzazu olako olo maluten esne bat, azkenean geratuko da, izotz pila batekin, ze horrek ur pila badauka, eta orduan izoskixak ura baldin badauka, gero kristalizatu egiten da, bai. Eta egia da, olako izoskiak etxean egiten direnak, ez dira ez pentsatu geratuko direla krematxu dendetan, ero hauek makinan, izoski makinetan egiten direna modukoak. Ze horrazkenean egiten dena da, hotza ematen zaio eta mugimendua. Orduan krematxu horregatik geratzen da. Bestean egiten dena, izoztu, eta pixka gogorragoak geratzen die. Baina, bueno, etxean egitea badago, Eta saltzen dituzte etxerako olako izozgailu txikiagoak, eta... ondo ordainduta, ona nahi baduzue, baina, bueno. Nik baukat bat, lehen komenta duguna airfryerrana, azkenean lehentasuna jakitxea da. Nik baduna ben, 120, horako mantekauak eta itxeko etxian. Eta pila bat erabiltzen da, sanudan. Baina hau ingo horako molde txotan. Gero etxian bai, nahi baduzue, beste teknika bat, dala horako taper baten sartzia, izozkaiura sartzia, eta gero kristalak ez osatzeko, inbidezuna da, 2 ordutan, sardexakin edo labakin, hori, zapaldu. Eta beste behin alduzue, edari sorbete bat egin alduzu, hori jatetxetan da asko egiten du, txakoli sorbetea eta egiten zen nasketa bat hor, txakolina, azukrea eta arrautza zuringoak gero, eta gero, olako bandeja batean, eta eskatzen zutenean, sardeskatekin holan krak, eta jartzen zenuen txakoli izoski hori zerbaiten gainean, eta zan azkenean hori, sorbete antzeko holan kristalizatu apurtutakoa, eta hori, ontzi batean janda, jarrita ere, aukera etxean badago egiteko, eta sardeskarekin egiten duzu apurtu azkenengo momentua. Proizu. Hau azkenean da, marrubi irabiatu oso lodi bat eitxia da oso gozua. Da horrekin atarako da, Ona. Kokoan ikutua ondo eratzen zaio marrubi eri, Bai, ez da? Bai, oso gozua. Hau ingo duguna da, moldetan sartu, eta ontsetorriko gara. Hau moldetan sartzeko, txokolate urtuakin, eta, izoskixak bukatzeko. Honek, izoskixak badauzein da ikusi zelako politxak eratzen dien. Ni izoskixak eta hasi nintzen txikitan eitzen, saltzen zaben olako jogur txikitxo batzuk larroxa kolorekoak. Da hor, koiari esartu eta horrekin. Baina, hau da askoz be, profesionalagoa, baina silikon asko molde honetan oso ondo ataratzen da. Beraz, gure izoskitxoak, hemen utziko itxugu, Zehentxe moldia libre daukagula. Nik molde bakarra daukat horregatxik egin dugu hau, Baina, hau izango da, gure moldietan jartzia. Hor makintxo bat sartu, ero... Makintxo bat sartu, bai. Eta hau, izozkaiura, 3-4 ordutan edo, listo. Hori makintxoan, jogurren eta hori esate dute, berez, izozkiak eta Marco Polok eta esate zuen Txinanan, zeukatela oitxura, izotza izaporeak eta emateko. Gero Italian duela 350 urte, italiar batek asmatu zen olako makina bat, baina gero beste historia da hori makiltxoana da izan zela, bati estatu batu eta 1905 urtean zuku bat astu zitzaiola, koiara batekin sukaldian, hotza hundia inzuela hortan,
Eta horregunean isostuta eta makiltxoana, estatu batuetatik datorrela hau, inventu hau sartzeana. Baina, bueno, gizakiak uste dut aspalditik hartu izan dituela, Bai, bitxu, hemen daukau txokolate txuria urtua. Bai, orduan, izoskisa hotza dauenez eta txokolatia bero, hori segitxuan gero gogortu iten da, ez? Bai, gogortu iten da, hau, laban, ahondixau abiat. Eta ontxe gero, apaintzeko bai, baina zaporia emoteko, aldotzazu zehose jarri, fruitule horren bat, koko birrindua, txokolate apurtxo bat hautzian, beraz, egin dugu bi koko birrinduakin, eta hone bisak ingo ditugu, pistatxuakin. Berez, txokolate, hau da, txokolate txurixa, baina, bueno... Ezer gabe, mikroena gabe. Ezer gabe. Gero, osasuntxu dien olako berzinotan eta ikusitxut olako izoskixak bebai, saltzen da, olako manteka bat. Manteka zuri bat, belarden detan eta ez daukanak azukrerik eta ez daukanak ezebez. Eta horrekin ikusi dut jendeak itxen. Bai. Idaik ez. Guk eben ingen duen hori, isostearen teknika horrekin kaneloi batzuk ingen dituen, txokolate txuria urtu ingen duen, gero bandeja bat genukan dana isoztuta, eta han zabaldu, eta olako geruza fin bat, eta gero banana bat hartu, eta gogortzen duan inean, banana bildu ingen duen, eta egin olako postre moduan kaneloi faltzu batzuk. Txokolatea, banana barrutik, eta oso goxua eta zeiduan gogortzen da. Bitxu, aste santurako ideia politxa, gure marrubi izoskixak. Hauntxe, indiko diez? Urtu baino lehen. Zuzen jan behar duzu, lehen aukeran emon diazu. Zuk aukeratu, zuzara nire gonbidatua, hemen nire errezeta honetan, beraz? Nik pistatxokin jango dut. Ze azkenean, kokoan zaporea baki badukala. Nik aukeratu bina, bueno, hori. Ez, venga, jaizu. Bai. Ipi. Txintxin. Hori lehena abixo gara, txintxinak eta regoza, Patrio. Xe o nao? Oso. Bueno. Krematxua, osua, Astelenean gatoz, beste bi erresta oso gozokin, eta liburu gomendioekin.